knocking on heaven's down wall. Hey, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Badirudi, sortzeko irtera eman dutela, ez dakitena da, mundiken pasako diren. Traineroak ikusten ditugu ibaiaren erdi-erdian, gizonak lehiakorrak, txapelketa asko idazitako jendea, lehen kaletikan hori ikusten dugu, laugarrenetikan Donostia Arraunlagunak, baina badirudi irtera ematea dijoala. Napilen beraz, gu denborarekin jore. Irtera emana dago, zortzikok amaitu, Orio nagusituko da gaurkoan.
Badalonak txapelketa asko idazitako gizona ditu hemen Donosti arraunaren arraita ere amaitzen Santoña izango da hirugarrena eta Olimpik garrena 1000 metro egin dituzte hauek aspaldian arraunen egin gabeko gizonak ikusten dugu urtera nora dute neska hauek gogoratu lau neska ditugula Begoña Lazkano, Amaia Benavente, Olatz Zabala eta Aizea Orbegozo. Amaia eta Olatz beraien arteko azeleia 2 eta 3 postu horretarako Begoña izango da garaipena lortuko duena bigarrena Amaia Benavente Olatz hirugarrena eta azkenik Aizea Orbegozo hemendik aurrera hauek gehiago gogoratu 4000 metroko ibilbidea egin behar dutela Klub Nautiko Betulo Badalonakoa lehena irten direnak gizonezko seniorak izango ditugu Betulo beraz eskertuko nuke hauei elmugaratzen ari diran bezala, txalo zaparrada bat ematea, zora beraienetako oneraino etortzea estropadago egitera, da nolabaite rekonozitzea hemen egiten den lana. Honea etortzen dira, ikusi eta ikasi. Amaitzen ditugu gogoratu, 4000 metro egin dituztela hauek. Moltes gracias, Betulo. Badalonako beteranak dira hauek eta beren aurroko gogoratu. Ikusten ari eran hauek dira Klub Natazio Badalona. Badalonako elkarte honetatik Betuloko elkartera bere 200 metro besterik ez daude. Badalona hirian daude bi taldeak eta amaitzen ari direnak Klub Natazio Badalona dira hauek. Neska beteranak ditugu, moltes gracias, Natazio. Jagutakin gaurkoa amaitzeko hemen ditugu azken partaideak, hau ditugu, esan dugun bezala, Klub Nautiko Betulo Badalonakoak eta emakumezko seniorak. Talde berritua aurten hasiak omen dira, erdia baino gehiago. Beraz berri ditugu, txalo handi bat, Katalunia aldetik honea etorri diren neska hauei. Gaurko 19. fetxiera honetan, Oriako 19. dugu, 1985 hasi ginen estropada antolatzen, beraz gaur 19. 60 traineru eta 3 jagut izango ditugu, beraz horretan bederatziren kirolari uretan ikusteko antolakuntza aldetik segulako lanak egin behar izaten dira. Zarauzko etorkizuna, Zarauzko gazteak amaitzen ari zaizkigu 4000 metro hauek. Amaitu du gaur Portugaleteko hauek amaitu ondoren denborakin joango gera, Portugaleteko etorkizuna baita ere. Gazteak amaitzen azken paradan ditugu. Amaitu dute hauek ere. Ondorengoa, helmugan Santortziko sotera beharko genuke eta alaxi ikusten dugu, baina minutu bat geroago irten den San Pedrotara gain gainean duela.
aurkakoak, azken 50 metrotan dira, San Pedrotarra minutu bat geroago irten direnak hain gainean dituzte. Amaitu zerak, San Pedro amaitzear da, azken bipala da, amaitu dute hauek ere. Laizter izango ditugu, bi hauen denborak. Ondarri bia dugu jarrai eta hori atzetikan Oruoko gazteak. Ondarri bitarrak amaitzen. Ondarri bitarrak amaitzen. Gogoratu Oriotarrak hemen aurrean damakiten rotul hori Manes jartzen duen hori, gogoratu Manes lehengo igandean bateletako estropada eta zatorrela moto istripu bat izan da, egoera larrian duela animo Manes. Hemen ditugu gazteak amaitzen eta hauen denborak ere Laizter izango ditugu. Bere lanak amaitzen ari dira hauek, gogoratu lehenengo veteranoak ditugula helmugan, 4.000 metro egin ondoren. Josko veteranoak, hori horregin kontxa irazi zuen patroia izango dugu, Oskar Rodríguez dugu patrontza lanetan. Irazi zuenean, patroi hau izan genuela Orioko patrontza lanetan, Oskar Rodríguez eta gaur bere lagunduz, Anpostako lagunai, berai egin dator patrontza lanetan. Espazioarra dago baita ere hau antolatzeko, erbestetik datozten talde hauei, zenbait taldeek bere trainerua guzten diotela. Hemen ikusten ditugu, Anpostakoak, Getariak, utzitako traineruarekin, beraz eskerrak eman behar baita ere Getariak. Bestalde atzean Kanariarrak ikusten ditugu San Pedroko traineruarekin, San Pedrotarrak ere eskerrak eman beharra. Hau posible egiteko denen laguntza beharra da. Nik berriro eskatukoet txalo zaparrada bat gizon laguntzako Kanariar igletatik etortzen diren Club Deportivo Herbania azen olako ibilbidea egingo dituzten 16 minutu egiteko, nahi behintzat sekulako egintzen zait, jarrera izatea gizon hauen aldetik, gizon eta emakume hauen aldetikan. Amaitu dute hauek, final para Herbania. Gracias Herbania por estar presente un año más en esta prueba. San Pedro izan da lehena, Portugalete bigarrena, Zarautzi izan da hirugarrena, Orio laugarrena, Hondarribia bosgarrena eta Santurtzi izan da 6garrena. Gogoratu Orioko gaur parte hartuko duten lau traineruak, aurreko branka hortan erago dutela rotulo bat animo Manes esanez, eta Laizter esango dut zergatikan. Zarautz eta Fortuna irten da lehena, Fortuna minutu bat geroago eta gain gainean ditugu denak. Abordaje eta guzti. Sestaoko veteranoa ditugu, amaitzen baita. Hemen dugu baita
azken paradan da, Getxoko veteranoak ditugu azken paradan, amaitu dute hau ere. Hauen ondoren izan beharko luke Zierbana eta azkenik Arstote Lutxanaren denbora 15:49:25. Tiempo de Deusto Lutxana 15:59:25. Tiempo de Getxo 15:45:06. Hemen dugu baita ere Zierbana. Zierbanako veteranoa ditugu, Arkote izango dugu jarraian. Hemen dugu Arkote. Azken berroetan sartua dira hauek ere. Amaitzen ari dira hauek, amaitzen ari dira azken parada dute. Amaitu dute, honekin amaitzen zaigu veterano partaidetza. Veteranoen sailkapen bat eginez ere, esan genezake Zierbana izan da azkarrena, bigarrena izango ditzake Pontejos, gero Getxo, Arkote, Deusto Lutxana, Fortuna, Sestao, Erbania, Amposta eta azkenik Zarautz. Emakumezkoak ere baditu. Katalanak ditugu hemen amaitzen ari diren hauek. Donostiarraren traineruarekin. Laestaka deitzen dioten katalana ditugu. Donostiko Kontxako sailkapena antolatu nahi omen due. Eta amaitu dute bere lana 4.000 metro egin ondoren. Duniako neskak ikusten ditugu baita ere San Pedroko traineruarekin. Jende asko hemen digan Deniara joan izango da, udara partean, porra aldi egitera, hau berriz negu etzean eta ez eskidu. Deniako neskak amaitzen, zagore berria da, inguru hauetan ibiltzea eta hemengo giro hau ikustea eta bizitzea, asmo horrekin etorri omen dira, hemengo giro hori bizinaian. Bizkaitarrak amaitzen ere lana. Amaitu dute hauek ere. Ondarribia izan da urrengoa eta alaxe dator Ondarribia gainean ditugu Ibaikakok, Ibaika jamonez antzin, baina zabaletik gana Ondarribitarrak bere postuari helduko diote. Ibaika minutu bat lehenago irten dira, beraz errentegikoak gainean dituzte. Eta bitartean Zarauzko denbora ere badugu 16:14. Tiempo para Zarauz 16:14:08. Ondarribitarrak amaitzen bukatu dauen lana. Ondoren, Ibaika. Baita ere, amaitu dute hauek. Ondarribian denbora badugu 16:29:81. Tiempo para Ondarribia 16:29:91. Tiempo de Ibaika 15:37:65. Ibaikak egin duen denbora, baina herri artean, edadela San Juan dara ditu hemen, Austoko zorian. Amaitu dute. Hemen ditugu Zunaiarrak amaitzen hauek ere, azen lehia izan behar duten hauek. Maragin aurtengo denboraldian. Hemen txamaitzen Orotarrak. Gazte ditugu. Amaitu dute hauek ere. Hauek amaitu ondoren, goaz 6.000 metrotatik irten diren. Zein dira hauek? Universidad Politécnica de Valencia. Arraroa egiten zen, baina Valentziarrak hemen ikustea, eta berri esan dut, urrikitan etortzen dira hemen ikusi eta ikasi egiteko askoekin.
parte hartzen ari dira hauek. Beren elastikoa horia izaten da, trainerua ere hori gutxitako horia dute. Alicante izango dugu. Remo Alicante. Hemen ditugu Alicanteko jendea, Trintxertek utzitako traineruarekin beraz, Trintxerteko baita ere eskerrak eman. Badalonakoak izan dira, horrengoak, baina badirudi Campelloko Alicantinoak aurreratu egin dituztela. Decía que el siguiente en la línea de salida ha sido Badalona, pero parece ser que Campello de Alicante ha adelantado a Badalona, por lo tanto nos vemos delante. Campello, San Pedro del Traineruarekin, Alicantinoak dira hauek ere, eta aurreratzen Gunatazio Badalona del Traineru Txuriarekin. Oinen derrengoa izan. Campello Gizonak amaitzen ari dira. Los alicantinos de Campello en su última parada. Gracias Campello por vuestra presencia en esta regata. Gunatazio Badalona, oinarri utzitako traineruarekin ditugu eta horien jarraian Lutxana. Amaitu dute hauek. Amaitu baita ere Lutxana ere Ondarroa, amaitzen ari dira, Ondarroa. Amaitu du Ondarroak. Bale. Azken paradatan dugu eta San Juan B izan dugu lehenengoa. San Juan B baita ere azken parada amaitu dute hauek. Azken parada amaitu dute baita ere gustokoak. Lutxanaren denbora ere badugu. 0-3, tiempo para Lutxana, que era el que nos faltaba, 23-03-19. En meta, Ibaika. Amaitu du baita ere Ibaika. Mundagako erramun trainerua elbitzen baita ere azken 50 metrotan sartua dira. Urte dintzaten dira baita ere. Hauek hemen, ohitura dute. Gaurko 29. ontzia dugu helmuga puntuan. Mundakarra, erraun trainerua Mundakarrera. Eta helmugan Raspas del Embarcadero de Arroyo. Traineruak, Raspas del Embarcadero. Castro B, Arkote, Getxo B, hori dugu. Ondorengo hiru traineruen urtera ordena. Ikusiko dugu helmugan berdin etortzen diren. Esan dugu Arkote, barkatu Castro B, Getxo A. Castro
araula buskatuta edo. Laizter izango dugu hauen denbora. Ondoren Arkote. Jarraian Getxo A. Amaitu Arkote, Castroren denbora. 22:49, tiempo para Castro B, 22:59-92. Getxoa en meta, amaitzen baita ere. Getxotarrak. 22:21-59. Getxoak egin dugu denbora, 21. 47, tiempo 21:36-47. Mejor tiempo hasta el momento para Getxoa. Hondarribi B entrando en meta. Azken paradan ditugu baita ere Hondarribitarrak, gaurko 44. trainerua dugu, 44. amaitu dute hauek. Hondarribi gehieniko denbora, 21:23, tiempo para Hondarribi 21:23-53. Amaitzen San Pedro Terra. Denborik onena izango du. Santurtzi baita ere amaitzen ari da. Ondoren Trintxerpe. Ilunbeko elkartea. Santurtzi jarraian izango ditugu baita ere Trintxerpekoak. Amaitu dute hauek ere. Jarraian Zarautz. Gero Getaria. Odeari jarraitu Zumaia beharko dugu, baina ez da ala izango. Kaiarriba izango dugu Getariaren ondoren. Hemen Ondarroa A amaitzen. Amaitu dute. Zarauztarrak azken egunetan dira, Getariarrak ere ez dira urruti. Gogoratu denborarik onena Trintxerpek duela 20:50. Mejor tiempo hasta el momento para Trintxerpe con 20:54-02. Tiempo a batir por Zarauz y Getaria que viene encima. Amaitu dute. Zarauztarrak jarraian Getaria izango. Getaria amaitzen azken paradan dugu. Amaitu dugu hauek ere. Zarauztarrak. Kaiarriba, Donostiarrak behar ditugu ondorengoak helmuga puntuan. Ondorengoak Elantxobe, Izuntza, Zierbana, Orio B, ARZ egin amaitzeko. Oik falta ditugu, gero sartuko dira partaidearekin azkeneko 8 traineruak. Donostiarra, Kaiarriba, amaitzen. Amaitu du Donostiarra. Kaiarribaren denbora, 21:41, 21:01-51 para Kaiarriba. Elantxobe behar dugu amaitzen, hemen ditugu. Gogoratu, 19. Horia jetxiera ospatzen ari era da. Bertan bera gelditu da. Proba hau, orain dela 3 urte, ziklogenesis esplosiba zela. Eta esplosiboak hemen, Elantxobe amaitzen, hauek ere, amaitu dute gaurko lana. 6.000 egin dituzte hauek ere. Izuntza, amaitzen baita. Amaitu baita ere Izuntzak.
10 traineru bakarrik falta zaizkigu. 2 ARC-koak, 8 ACT-koak. Zierbana dugu gain gainean. Getariarren denbora utzi nahi dute. Amaitu du zierbanak. Oiore, amaitzen ari da. Gauago pasan eta eguna lotan, larik ezpada segin dezagun hortan, bailotan. Hemen dira, horioko gazteak. Operatu berdin izateko da. Zumaia, azken metrotan sartua da. Orioren denbora, 20, 48, 80, tiempo para Orio, 20, 58, 90. Zumaia, amaitu dute Zumaiarrak. Eta gogoratu, ACT-ko 8 parteidek sartua da. Portugalete dugu helmuga puntuan, azken metrotan dira Portugal jokoak. Amaitu dute hauek. Zumaiak ez du Getariarren denbora hobetu. Honen jarraian San Juan. Momentuz denborarik onena Portugaletek egin Amazazpi, Castro ez du eusiko hori. Amaitzen dira azken parada egin dute, Laster jakingo dugu Castroren denbora. Jarraian behar dugu San Juan. Helmugaratzen San Juan. Amaitu dute hauek ere. Bero lana, lau bakarrik falta zaizkigu. San Pedro, Urdaibai, Hondarribi eta Orio. Portugaletek denbora hobea mantentzen du 5 dezimagatikan San Juan darrakin, San Pedro dugu helmugan. En el mismo segundo, Portugalete y San Juan, 5 segundos, 5 décimas a favor de Portugal. Entra San Pedro, faltan 3, Urdaibai, Hondarribia y Orio. Mejor tiempo hasta el momento para San Pedro con 20.08.11. Urdaibai dugu azkenen metrotan sartua. Urdaibai helmugaratzen ari da. Amaitu Urdaibai, Laster jakingo dugu hauen denbora ere. Urdaibaik egin duena 20, 19, tiempo para Urdaibai, 20, 13, 19. Por lo tanto se mantiene el mejor tiempo para San Pedro. Entra Hondarribia. Hondarribitarrak amaitzen. Orio bakarrik falta zaigu. Ez du hobetuko Hondarribitarren denbora. Ez du denbora maila izango, baina ez du hobetuko. Laster jakingo dugu esango nezake momentuz Hondarribi izango dela denborarik onena. 19. Oria jetxera honen garaile Hondarribitarrak izango ditugu. Hemen irabazitako 3. izango dute. Eta pentsatzen dut pozik izango direla. Gaurkoan ikusi duenez, 20 minututik jetxi duten bakarrak Hondarribi eta Orio izan dira.